Frantziar herriak beste Europa bat posible dela erakutsi du. Austeritatearen aurkako borrokak jende andana bildu du Sirizaren baitan eta Sirizak sekulako garaipena lortu du. Europako herri guztientzat eta Europako ezkerreko mugimendu guztientzat. Bada garaia gurean aldaketari bide eman diezaiogun. Nafarroan hasita erregimenak bere porrota lortuko du. Grezian eta Nafarroan herritarrek dituzten beharrak oso antzekoak dira. Grezian bezala Nafarroan erabakiko dugu eta justizia soziala aurrera eramango dugu. Euskal Herritik, zorionak, Siriza.